egia esan oso atsegina izan da batzarra, alkar ezagutzeko aukerea, lehenengo aukerea izan da, baina gainera hitz egin behar genduen erantzunkizunak nok eramango ebasan hemetik aurrera alderdi bakoitzea, da batez bere geurean azkeneko gure ejekutiben aldaketak izan direlako. Gero, errepasu bat emon dugu orokorrean zelan funtzionatzen ari da gure akordioak, eta oso onuragarritzat eta ondo bideratuta dagoela uste izan dugu, jo dugu alderdi biok, azken baten Eusko Jaurlaritzean, bai barruan eta gero Eusko Legebiltzarrean zelan garatzen diren gaiak eta gure hartu emonak onak dira, eta beraz informazioa eta eritzien eritziak alkarri konpartitzea eta egia esan ondo egiten da, eta baita ere Madrilen gertatzen den egoeraz errepasu txiki bat eta hausnarketa txiki bat egin dugu, eta gainera ezinbestekoa zen azkeneko egunetan izandako energiaren inguruan eta industria eta horreri buruzko aipamen batzuk eta eritzi batzuk alkartrukatzea. Da horixe izan da batzarra, nik uste dut beharrezkoa zala, hastapena moten dautzo harreman zar bateri, baina etapa barrian sartzen dana, epe barrian sartzen dana, eta nik uste dut ondo hasita dagoela.